Kaixo egun, Ane, Jaren, Abane, eta Xune gara. Izarmezko ikastolakoa, DBH bategilakoa. Oso harro gaude gure hizkuntzaz. Europako zaharrenetarikoa da, eta gainera ez du zerikusirik beste hizkuntzekin. Jatorri ez ezaguneko hizkuntza hitz egiten dugu egunero. Euskal Herrian badaude kirol ezagun batzuk, adibidez, eskupilota, herri-kirolak, euskal dantzak eta zesta-punta. Euskal Herrian gauza ezberdinak dantzatzeko aukera ematen du. Menbrilloa, txuleta, zagardoa eta bar. Gazen joatea, goazen! Euskal Herrian natura asko dago, adibidez, itsasoak, mendiak, lakuak eta bar. Gazteak gaztelekura joateko aukera dute. Euskaraz hitz egiten da bertan, eta oso ondo pasatzen dute.